Gaur San Juanen eta Lezon aritu gara, ura unitatea lantzen, ura espazio ezberdinetan, jolas asketik, jolas, joko eta kirolera, ibilbide bat proposatu diegu irakasleei. Hasi gara basoan, uraren sorburutzat edo ulertzen dugulako basoa bera dela. Gero jarraitu dugu Lezoko herrian, plazan, urjolas ezberdinak egiten, igerilekura ere joan gara, hor jokoak eta kirolerako lehen urratsak eman ditugu, eta orain Pasaidonibanen egingo duguna da ikasle egoera horren baitan, planteatzen dugun egoera bera, ikasle izango diren horiei, nola proposatu, zer hartu kontutan. Gero aurrei proposatuko diegu egoera hori lehenik irakaslei biziarazten, beraiek lehen eskutikan sentitzeko planteatzen dugun horrek ikasleengan zer sor dezaken, horren baitan egokitu ahal izateko. Eta iruditzen zait ikasteko bizipen positiboa gozagarriak izatea baino, esperientzia aberasgarriagorik ez dela, are gehiago gorputz hezkuntza arloan, ekintza ludikoak oinarri dituen arloa izanik, norberak bizitzea ezinbestekotzat ikusten dugulako. Eta holaxe elkartu gara hemen, 26 irakasle eta talde polita, eta egia esan eguna ondo doa. Bien. Bonsoir.